Oinurko bera hor protestatzen ari, protesta markatu. Jendeari bakarri dagoela esaten, egia da, alako gorputzara egiten bere inguruan batematek jogatze bali du, eroriko esako zerbait. Zerbait eroriko zaio, daren inguruan jokatu behar da. Eta hundi badagoenean, txikiak orteat izaten dira askarrak, ez? Bizia direlako eta burua askarra dutelako, ez? Hundi bat borrokan utzi eta txikia aprobetxatu. Buru askarra ere txikiak, esakatu. Izeta baloiarekin, Lemoa saiatuko da azken unera arte. Arnaez, baloia ondo eraman du, berdira joan da, pasea barrutik, Serantes atezaina berriro konfiantza handiarekin, Jokaldi ona, oso jokaldi ona antolatu du. Blas Ziarreta. Baina gero... Armaietan. Atezaina ondo, Izeta. Mendinueta. Rebollo, beste aukera bat. Pasea ezkerrera hor da segin, itxiko alda. Ezkerrona du, bitartean Agantzok hirugarrena Raiorentzat. Hasi da Raio. Eta kontrarasoan etxekoak. Álvaro Martínez barrura egin du, luze joan zaio, baloiarekin jarraitzen du Barakaldok. Mendinueta eta lurrean, ez dago faltarik. Julen Goñi. Baloiari eutxi nahian, bi Arerio gainean eta ateko sakea. Seginek zerbait gehiago ateratzeko aukera zeukan baloia iritsi eta eskuak bizkarrean ipini duenean ezin du lurrera joan ez. Ezkerrona dauka, Bai, ezker polita dauka eta zerbait gehiago ateratzeko aukera dagoenean ez da lurrera joan behar. Beti buruan hori pentsatuta ez. Poliki partida aurrera, gauza eta beste, Barakaldo bere aukera izan du bigarrena egin da partidakin bukatzeko eta ez du lortu eta baina joten da Nabel Badez falta ateratzera ez. Azkeneko lerroan atzetik berak ateratzen du. Nacho. Egitzarekin nahi zuen, Diego Torresekin jokatu nahi zuen, ez dira ondo konpondu. Ateko sakea Alkaldek egin beharko du. 5 minutu 80garrena betetzeko, hori eta luzapena. Geratzen zaio neurketa honila Sesarren. Barakaldo bat eta hutsari da irabazten. Lehen zatiko 28. minutuan sartu du Urko Arroyok. Dagoeneko zelaian ez dagoen jokalariak orain arteko gol bakarra, gol ona. Eta momentuz gol oso garrantzitsua Barakaldorentzat. Rebollo. Keinu alde batera eta bestera. Pasea eman du Urko berari. Eskubira eramango dute baloia. Ardirak eta kornerra. Edo falta edo ateko sakea, ez? Hori ematen zen. Goti eta Ian Uranga. Zagian, Urangak ikutu du, Murtxortxe. Kornerra. Tonto, korner. Atera du Seginek, baloia gora, ez da txarra. Rebollo sartu da, zin errematerik egin. Bi aldiz zurrundu dute etxekoek. Izetak berreskuratu Lemoarentzat, Barakaldoko jokalaria lurrean min hartuta. Beste behin urrundu dute. Azkenean baloia gora bota. Mendinuetak. Ez da txarra. Beste aldera. Baloia goitik alde batetik bestera. Hain ja. Hau zer da? Olean gertatzen diren gauza dira hauek, ez? Batek ezin golaukera sortu eta besteak irabaztea nahi eta ezin baloia gelditu. Eta kontrolpean euki partidua, ez? Eta berriro tonto, behitu, nundik bidali duena atezainak baloia eta kornerra beste bat. Seginek aterako du ezkerrez berriro, baloia oso ondo ikutzen duen jokalaria da. Eta gero eta atzerago Barakaldo, Hor da, Segin. Atera du, baloia gora. Burukada saiakera, falta argia, falta nabarmena. Abeianedak egin dio
atezainari egitekotan ere disimulo pixka batekin, baina aurre begira, nondik azaldu den gorputza sartu falta oso argia. Bueno, horre egia eztan denbora galtzen dela, baina atezainari irakutsi hartzaio urrena beste badanean, jungo dela berriro ere. Atezaina zalantzak gehiago dauk ateratzerakoan, Serantes, 2 minutu, Arauzko denbora betetzeko. Kostatzen zaio Barakaldori partidak iztea, Bai. Sufritzen beti. Logikoa da baita ere, Gaur egia zan, ez du partidak izan nagusitasun bat talde batetik, Nik usten dute oso oreka mantendula, oso parekatu izan da dena, eta Barakaldo irabazten dion arren zitiruti sensazioa mantendu nekan partidua bere menpe dagoela eta kontrolpean dagoela. Berriro, Abel Boadesek berriro diraketa. Ez, eskerrak, azkarra dela duen. Ez errezateko demorarik ez dezizan. Baina, pixka bada, hori kontrolpean ez du sekula izan, eta alata guztiz ere izan du aukera oso argia. Bigarna sartzeko, Sergio geuki duena bigarna sartzeko, gertatzen dena errematerik ez du egin, ez du lortu errematatzea ere. Eta... Lope de Munainek tepetik ateratako hartan ere aukera izan du. Ondo errematea, alkalde katera Julen Goñi, jaurtik eta tepetik azkenean Lope de Munainek haze aukera izan duen lehenengo Diego Torresek. Barakaldo, Komentario egitera eginen da hau, falta zaio bukatzea partidua egin da beste aukera hon bat. Jokaldi berdinean bi aukera argi, Azkenean baita ere aipatu behar atezainaren lana, kasu honetan atzelariaren lana, baina ezin itxi partidua, Azkenengo momentu hartu sufritzen. Eta minutu bat gehi lusatzen duena, egongo da bestaldean ere, baloi arriskutsuren bat. Boadesek atera du kornera bitartean, alkalde atezainak hartu, eskuarekin atera. Barakaldoko 4 jokalari, 5 jokalari atzean. Eta Lemoak sogaizki jokatu du. Alperri galdu dute aukera. Irriz egin duelako Lemoako jokalariak. 3 minutu luzatuko ditu. 6 aldaketa, 3 minutu. Eta gero atezainari izan azkar ateratzen. Ikusten nahi balima da denbora galtzen ari dena, zerbait gehiago. Ez du dira gauzak hemen. Mendinuetak alkalderi. Atezainak ondo astindu du baloiak gora, beramanez. Nacho. Eta gero estu daude ez Lemoak aukera asko sortzen duelako eta bar, estu dago markagailua estua delako. Eta ez delako ikusten hain argi Barakaldok dena kontrolpean daukanik, Julen Goñik eraman du. Hau fresko dago, bigarren zatian zelairatu da. Ondo jokatu du Diego Torres Imanez, honek Sergiori aukera izan dezake Mendinu eta oso da iritsi da. Eta alboko sake gainera Lemoak aterako du. Ondo egindako jokaldia izan da. Gaizki aterata. Gehiegi gerturatu zaio, ateratzerakoan da gaizki aterata. Inosa, jokaldi inosa. Baloia galdu, eta ia esango nuke minututxo bat galdu. Gara jontan asko da hori. Hori asko da. Minutua pasata, hemendik ateratzeko baloia berriz beste minutua pasatuko da. Eta bestaldea izteko ia bukatuta. Diego Torres, baloiari eutxi nahian, Nacho, zena Nizetak atera du. Alboko sakea. Minutu eta 15 segundu geratzen zaio neurketari. Barakaldo 3. garaipenaren bila. Eta Lemoarentzat marka izango da. Lehenengo 4 partidatan 9 puntu 3 garaipen bakarra galdu zuen. Eta urrengo, gainera, Real Unionen aurka ikusi genuen egunean, txartela. Abeli. Honek ere ikusten ditu txartelak, Partio. Batzutan bi gainera. Geuk eskainitako partida guztietan, txartel horia ikusgai izan du Abelek. 3 partida ikusi dizkiogu eta 4 txartel hori ikusi. Txartel asko ikusten duen taldea da, Orain arte, gaurkoari kontatu gabe eta 14 txartel ikusi ditu. Eta hori asko da,
25 segundu geratzen dira atezaina. Haunditan sartu da berriro, eta orain Lemoari kostatzen ari zaio baloia hortik ateratzea, atzealdetik. Dana da, alboko sake bat alde, atezaina gaizki ateratzen du. Zelai erdia zeharkatzea lortu du Aitor Larrazabalen taldeak. Eskubialdetik erasoan jendea txistuka, faltaren bila eta lortu du. Bestaldera. Barakaldoren alde, falta. Ara, atzelariak ere atzera indute, defentsa lanetan aritzeko. Eta falta Barakaldoren aldea dirazi du azkenean. Uranga lurrean. Esango diote, alde da, bukatu. Zutitu. Orain Lemoako jokalariak epaiarekin haserre, protestak hortxe ikusten ditugu. Bete da Arauzko denbora, bete da 3 minutuko luzapena. Mendik aurrera nahi duenean txistua joko du eta orain bertan jo du jendea pozik Lasesarren 3. garaipena lortu du, 3 garaipenak gainera etxean, hor da Aitor Larrazabal. Lemoak berriz 4. galdu du zuzenean, goian kokatu zen lehenengo postuetan, eta atzera egin du, Jonan, zuk esan duzu, koltsoia bazuen hor, puntu koltsoia, eta oraindik hor jarraituko du, baina 4 partida jarraian galtzeak, horrek minare eragingo dio, Lemoari. Mine ematen du horrek, ez? Nik zeite, azkenean, Barakaldo jarraian bizigidan etxean irabazten ditu, Gasteizen berdin du indu gora torren talde bada, tale komentatu duguna, ez? Irabaziaren, Lemoatik puntu bat gora gelditzen da, ez? Eta ez da urrutik, etatzen dena da, zuztoaz goiti bera, esango genuke, ezin dizula partidu irabazi, ezin dizula partidu gaurre atera, eta hori arazo hundi bada, eta lehen komentatzen duen hasieran komentatu sensazioak eta bar, ez da, kasu honetan Lemoan sensazioak ez dira ainona kasu honetan, ez? Eta zer esaten duen Mendino eta Azpeitiarrak, ze sentsazio 4 partida jarraian galduta gero, Joseba. Alaxe da bai, Mendinoetarekin gaude, aurrekoan ezin izan genuen Lasesarren ikusi, min hartua izaki, baina gaurkoan jokatzeko moduan izan da eta nahiko lan izan du. Gaurko honetan 4 aldiz jarraian erreskan galduta, ezin izan da gaurkoan ere, ez? Ez pena, ez? Hasia oso fuerte, baina behar izartu eukideen aukera garbi bagarrien gola, eta horrek nahi bez, psikologioki palo bat emate izu ez. Baina, zein goteko, hau bukau da, baina hurren abestea da, eta hau pentsarko. Inorrek ez zuen nolabaiteko dominiorik, denak alegintzen ziren bazirudien berdinketare heltzitekela, baina Barakaldok ez dio etxeko partidari utxik egiten utzi, ez? Ez, behar jo oso ondo iragurri partidu, ez? Ni uste futbol gehiago jarri deula eta iniziatiba gehiago, baina, behar erakutsi veteran nire daukela eta partidu gelditzen asmadu, eta guri pixka kasilatatik atea gaituzte eta errori egiten hasi gira, eta, ordaindu dugu, pazientzi hori ez egitzi, ez? Zein hori. Oso ongi da, beste batean beharko du orduan, ez? Eskerrik asko, bai. Saioko, bai. Hortako da, aztien beste jornada eta zike, egurri. Hoiexek, Mendionetan enitza, Joanan. Bai, berak garbi izan du, ez? Ondo hasi diala, ritmoak indabar, gero beraien gol aukera bat izan dute lehenengo zati osoan asmatu egin dute, eta horrek mina handia egin dio taldeari, ez? Bigarren zatian, nik usten dute alegindu direla gauzak ondo egite, baina aukera gutxirekin, eta bigarrengo zatia hobea izan da Barakaldorena, eta aukera asko izan du partiduakin bukatzeko, eta ezin bukatu partiduakin hori kostatzen ari zaio Barakaldori, baina nik usten dute ondo irabazi dira. Azkenean horixe da emaitza bat eta huts, jokaldi honetan, ikusten ari garen jokaldi honetan iritsi da partidako gol bakarra, partida erabaki duena azkenean 3 puntuak Barakaldori eman dizkion jokaldia eta gola, bat eta huts, Barakaldo nagusi Lemoaren aurka Bizkaitarren arteko neurketa. Beste bat arte, aio.